Lehenik eta behin, azteko 2024an jasotakoak esango genuke aurreko urteetako hutsuneen isla direla, hau da, behin eta berriro jarraitzen dute errepikatzen aurreko urteetako egoera berberak euskara erabili edo euskaraz ikasi nahi duten pertsona guztiek. Euskararen telefonoan jasotakoek gehien bat administrazio publikoak eta agintari publikoak jartzen dituzte fokuan. Hau da, araudia, lege babesa eta hizkuntza politikaren ardura beraiek dutelako, baino baita, eta hau garrantzitsua da, eremu sozioekonomikoko enpresa eta eragileekiko ardura ere horri interpelatzen dugu, ez? Batetik, ardura sozialez jardun behar dutelako, baina bestetik ere kontuan izan behar dugu, joku arauak eremu sozioekonomikokoak ere, botere publikoek ezartzen dituztela, eta araudiak ere espazio horretan botere publikoek ezartzen dituztela. 2024an orokorrean ezin genezake esan egoera hobea denik, argi eta garbi gaztelania eta frantsesaren hegemoniak hor jarraitzen du, idatzi zeina oso euskara erabiltzeko ezintasunak daude, eta batez ere baldintzatzeak daude. Herritarrak erdarak erabiltzera bultzatzen dituzten irizpide eta egoerekin jarraitzen dugu. Eta argi eta garbi euskara ofiziala den eremuetan ere neurri bermatzaileak falta dira. Batik bat herritarrek adierazten digutena da euskara erabiltzean bigarren mailako herritarrak sentitzen direla. Egunon. 2024 urteak zenbakiei begira utzi duena, hauxe da, 1206 intzidentzia bideratu dira, horietatik gehienak 1112 kexak izan dira, 72 zoriontze edo esker on jaso dira, konsultak 8, 21 iradokizun eta beste 3 bat edo izaerarik gabeko kexak izan dira. Datu hauek esan behar dugu, pixka bat lagin bat edo baino ez direla, ez da, izeberraren punta, nola baitere. Zenbakien atzean, milaka pertsonei eragiten dion egoerak daudelako. Esan dugu, datu horietatik gehienak kexak izan direla, eta kexa jaso dituzten arlorik nagusiena administrazio publikoak izan dira. Bai Espainiako gobernua, bai Frantziakoa, autonomia erkidegoetako gobernuak, eta baita udalek ere. Orduan administrazio guztiek nolabaite badituzte hutsuneak oraindik, ezta? Espainiako estatu hori begira, hor euskara ofiziala den lurraldeetan ere egoitza duen leku horietan zuzeneko harretan arazoak daude, webgune eta administrazio telematikoan gero eta zabalduago dagoen horretan oztopoak nagusi dira, lehenengo maila batean badirudi baietz badagoela euskara aukeratzei, baina gero aurrera egiten duzun neurrian kale egiten da, eta askotan dauden eduki eskaix horiek ere, itzulpena oso makurra eta traketsa izaten da, eta gaztelaniara jo behar izaten da, tramite horrekin aurrera egiteko. Orduan, esan daiteke ofizialtasunaren bete behar hori edo errespetatze hori hortik oso urrun dagoela oraindik Espainiako gobernua. Naiz eta ohartarazpena egin zaion 2024an Europatik ere, ezta, neurriak hartu behar dituela, batez ere justizia administrazioan eta babes edo eskubide hori ziurtatze aldera. Frantziazko estatuarekin zer esanik ez, ezta, nolabaiteko kultur ondarearen aitortza egiten dio, baina gero balioa duen hizkuntza frantsesa da, eta frantsese administrazioekin hartu eman guztia, frantsesez izan behar du, ezta? Bai ahozkoan, bai idatzizkoan, askotan garraioetan bertan ahozkoen mezu horiek lehenago jartzen dira, frantsesen noski, baina gero ingelesez eta gaztelaniaz, baina bertako harite euskarari etzaio lekurik egiten, ezta?
eta nabarmen geratzen da bizkate frantses estatuaren jarrera edo hezkuntzan, gero igual propio aipatuko dugun arlo horretan. Tokiko administrazioetara etorrita, erkidegoetako gobernuetara etorrita, Euskal Hirigune elkargoarekin hasita, egia da, hainbat zerbitzu kudeatzen dituela, garraioarenak, urarenak, baina horiek hoien bueltan herritarrekin egiten dituen harreman gehienak frantsesez izaten dira, ezta? Eta ikusi duguna 24an da, edo gutxienez eskaera egin duela herritarrak informazio hori, hartu eman hori, euskaraz izan nahi dut elkargoarekin. Baina ez da hala izan 2024an. Nafarroako Foru Erkidegoan, administrazio telematikoetan, webguneko informazioetan ere, kale egiten da, tramite asko ezin dira egin, jartzen den informazio asko ez da berdina hizkuntza batean zein bestean, zu hasten zara euskaraz irakurtzen, esaten zu informazio gehiago nahi bali baduzu, gaztelaniazko bertsiora, bai? Hori oso rekurrentea da, ezta? Arreta, aurrez aurrekoa ere, nekez bermatu daiteke Nafarroko gobernuarekin eta euren departamentu edo bere departamentu ezberdinekin euskeraz, ez da harritzekoa, ezta? Langile publikoen 3/4 baino ez duelako hizkuntza edo euskararen ezagutza bete behar bezala. Euskal Autonomia Erkidegoan ere, oraindik web bidez eta administrazio telematikoan kale egiten da. Hemen ere, ikusten dugu gero eta zerbitzu gehiago azpikontratatu egiten direla, eta horiek kudeatzeko orduan ere hizkuntza irizpideak ez dira jartzen, eta jartzen badirudi gero eta gehiagotan, gero ez da horren kontrolik egiten eta betetzen diren edo ez ziurtatzen, ezta? Ikusi dugu, era ezberdinetako ezintasunak izan dituztela, deialdi publiko batean azterketa euskaraz egiteko ere, zailtasunak. Herriko etxeetara eta udaletara etorrita, gertuen dauden administrazioak dira, herritarren gandik, baina ikusten dugu aktak, udalak antolatzen dituen ekimenak, lehentasun ematen zaio orain erdarei, ezta? Eta esleipen dokumentuak edo edozein deialdiren inprimakiak, oraindik oso ohikoa da gaztelaniaz edo frantsesez baino ez aurkitzea. Hor, bada udalek eta askotan baimentzen dituzten erabilera baimenak, espazio publikoarenak, edo udalen beraren egoitzen erabilpenarenak, eta horietan ere ez da ezartzen hizkuntza irizpiderik. Eta horrela ikusten dugu kartel asko edo eta informazio asko hizkuntza bakarrean eta nagusian zabaltzen dituztela. Nafarroako Foru Erkidegoan ordenantzaketa dituzten asko dago, udal dezente dago, baina horiek badirudi paperean geratzen direla eta ez direla kontuan hartzen edozein hartu eman izateko orduan herritarrekin. Zenbait kasutan atzera ere egin da ordenantza horietan, ezta? Horrela ikusten dugu kartelak, iragarkitauletako informazioa edo herrietako WhatsApp taldetan, nagusiki erdaran zabaltzen dela informazio hori. Esan dugu lehen ere, herriko etxeak, administrazio, Frantziar estatuaren barnean dauden administrazioak izaki, aitortzen duen edo onartzen duten hizkuntza bakarra eta balioa duena frantsesa da, ezta? Hala ere, badituzte, aukerak, udal batzuk edo herriko etxe batzuk, tramite horiek euskaraz egiteko itzulpenen bidez edo, baina sortatzen da, herritar batek edozein eskaera euskaraz aurkeztu eta frantsesera itzultzea eskatu zaiona, ezta? Hori da bizket, administrazio egin genezaken argazkia, eta gero egoera orokorrari begiratuta 3 arlo nabarmentzen dira, ezta? Batetik osasun asistentzia, bestetik segurtasun kidego ezberdinekin izandako goraberak, eta 3. hezkuntza, bai?
Osasun asistentzia euskaraz jasotzeko ezintasuna dago euskal hiztunen komunitate osoan. Baita eskubide hori aitorturik duten zeretan ere, lurraldeetan ere, ezta? Horrela, Euskal Autonomia Erkidegoan ikusi dugu zera horiek bermatzeko eskubide hori edo osasun asistentzia euskaraz jaso ahal izateko tresnak sortzen direla, hor daude hizkuntza plangintzak eta euskara planak zeraren barnean, osakidetzaren barnean, baina horiek gero aurrera eramateko zailtasunak, eta horien baitan ere protokoloak ezartzen dira, baina gero betetzeko garaian arazoak. Eta horrela ikusten dugu, behin eta berriro, ezintasuna, bai lehenengo mailako arretan eta baita espezialistetan ere, euskaraz jasotzeko zerbitzuak. Ez dago medikurik, ez dago mediku euskaldunik, oporretan dago, bajan dago, horrelakoak oso ohikoak dira. Eta, horrelako tresnarik ez dagoen gainotzeko erkidegoetan, areta zailago asistentzia hori euskaraz jasotzea. Nafarroko gobernua, Nafarroko foru erkidegoan, edo eta Ipar Euskal Herrian, ezta? Segurtasun kidegoei dagokionez, ikusten dugu behin eta berriro, euskaraz jarduteko eskaera egiten zaionean, desobedientzia ekintza bat bezala hartzen dutela, eta orduan arazoak datoz horren ondotik, ezta? Eta atzerapenak eta kalte ondorioak. Eta hori da, oso ohiko gertaerak segurtasun kideetako agenteekin. Eta azkenik, hezkuntzari begira, Euskal Autonomia Erkidego mailan lanbide heziketan irakaskuntza euskaraz jasotzeko zailtasunak handiak dira, unibertsitatean naiz eta euskaraz egiteko autua egin zenbat asignatura gaztelaniaz banatzen da, edo hoien edukiak gaztelaniaz jasotzen dituzte. Beste alde batetik Nafarroako foru erkidegoan nabarmenak dira D eredua ikasteko zailtasunak eta oztopoak eman dezagun Iruña edo Iruñerritik behera, bai? Lanbide heziketan herrialde edo komunitate osoan daude arazoak, baita unibertsitatean ere, eta azkenik Ipar Euskal Herrian baxua azterketa egiteko, euskaraz egiteko, ikasketa prozesu guztia euskaraz egin ondoren, oraindik ere burrukan dabiltza, eta horien hainbat ekintza burutu zituzten 2024an, eta gero hori behin prozesua euskaraz ikasita, edo ikasketa prozesua euskaraz eginda. Euskaraz egiteko prozesu hori, eta aukera hori gero eta edatuago izateko, trabak eta oztopoak dira Frantziar estatuak jartzen dituenak. Eskate, argazki orokorra hoxe. Eta eremu sozioekonomikora, edo eremu pribatura joan da, bizkat, hiru adibide hauek jarri ditugu, nik uste dut oso argiak direla. Kasuetako batean, argia aipatzen da ez, Decatlonek horrelako multinazional handiek emandako erantzunak, eta da, aitortzen duela, nolabaiteko, euskarazko informazioa bezeroei eskaintzea inposiziotzat jotzen dutela enpresa hauek eta Espainiako araudian oinarritzen direla. Muzin eginez, hemengo bezeroek badituztela hizkuntza eskubideak eta gainera badutela euskaraz informatuak izateko eskubidea, ez? Orduan nolabaiteko jarrera argiak ikusten ditugu multinazionala hauen aldetik. Orokorrean, lege babes falta ikusten dugu. Batik bat, euskara ofizial ez den eremuetan enpresa pribatu gutxik egiten diote euskarari aitortza, eta askotan partziala izaten da, bai beraien informazio, euskarrietan, eragileek ere beraien egunerokoan euskara ofiziala ez den eremuetan gutxik egiten diote aitortza euskal komunitateari, baina ofiziala den eremuetan ere ikusten dugu nolabaiteko betebehar lausoak daudela, legedia ez dela
benetan bete beharrak ezartzeari begirakoa, hau da kontsumitzaile eta erabiltzaileen legediak hor ditugu, Nafarroaren kasuan ez da aipatzen euskaraz, naiz eta euskara ofiziala ere izan, ez da aipatzen euskaraz kontsumitzeko eskubidea. Baina Euskal Autonomia Erkidegoan ere bete behar lausoak ezartzen zaizkie enpresei, eta gainera bete behar horien aurrean egiten dituzten ezbetetzek ez dute inongo ondoriorik. Orduan, hemen ere ikusten dugu neurriak hartu beharra, ez? Azkenean ikusten duguna da bezeroen kesei entzungor egiten jarraitzen dutela, eta honen aurrean guk argi eta garbi ikusten dugu araudi propio sendotu eta bezeroen eskubideak blindatuko dituen nolabaiteko araudiaren beharra ikusten dugu eremu sozioekonomikoan. Ondorio nagusi bezala, azkenean, erakundeetatik hartzen ez diren erabaki bakoitzak edo bermeen kontrako erabaki bakoitzak, hor judizializazioa ere aipatu dugu, baina besteak bestelako erabakiak ere badaude, azkenean ikusten dugu urraketen betikotzea ekartzen dutela, ez? Baina urraketen betikotzetik harago, uste dugu bestelako eraginak ere badituela gizarte honetan. Batik bat gutxiagotutako hiztun eta komunitate bezala berdintasunezaz ari garelako, gaztelaniaz normaltasunez edo frantsesez normaltasunez jardun alden bitartean gizarteko espazio guztietan euskaraz ez. Zerbitzu publikoen kalitatea ere jokoan dago, baliabide publikoen eraginkortasuna eta efikazian oztopoak izaten dira, egun ezarrita dauden irizpideen ondorioz. Eta azkenean, erantzunkizun sozialean ere ikusten dugu, batik bat enpresa eta esparru pribatuari dagokionean, aurrera pausorik ematen ez dela hizkuntza eskubideekiko, eta hor garrantzitsua iruditzen zaigu enpresek duten erantzunkizun soziala eta bete behar soziala ere gogoraraztea. Eta batik bat euskararen prestigio ahula nabarmentzen dugu, batik bat espazio pribatuan, baina uste dugu espazio publikora ere edatzen ari dela, eta bezeroen aitortza eza, hizkuntza sari garenean, azkenean bezero ez eta herritarrez zerbitzua jasotzen dituzten herritarrez ari garelako. Haue guztiak, uste dugu hizkuntza eskubideak azkenean gure bizitzak gidatu eta zeharkatzen dituztela, herri txikia eta zapaldua garen einean, azkenean giza eskubideen adierazpen unibertsalean adierazitakoak oinarri ukaezin nahi baditugu egungo parametroetatik harago joan behar dugula, ditugun araudiak eta ditugun irizpideak 80. hamarkadan oinarritutakoak dira, eta horiek aldatzeko uste dugu badela garaia. Batik bat, bermeak eskaintzeari begira, euskaraz bizitzeko bermeak nahi ditugu, baino baita justizia nahi dugu, berdintasuna nahi dugu, eta uste dut herritarrek nolabaiteko erreparazioa ere eskatzen dutela. Adierazi nahi dugu, azkenik, hizkuntzak ez direla hiltzen dituztela, bai lege babes egoki eman gabe, hizkuntza eskubideak bermatzeko neurriak eta baliabide egokiak ezarri gabe, euskara eta bere hiztunak bigarren mailakotzat joaz, edo azken gertakari batzuk izpidea adibidez, beste hizkuntza batzuei baino balio sozial txikiagoa emanez. Azken urteetan euskalgintzak euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldia izendatu duenaren atzean, uste dugu hizkuntza eskubideen gutxiagotuen aitortzaren, hiztunen arteko berdintasunaren, zein minorizatutako hizkuntzen erreparazio neurrien ukazioa eta azkenean pertsonen ukazioa daudela. Horiek horrela dei egiten dugu diegu herritarrei isilik geratu ez daitezen, eta euskararen normalizazio ezaren adierazgarri diren egoera guztiak azaleratzeko. Eskubide urraketak azkenean onartu beharrean, hauek desnaturalizatu eta problematizatzera deitzen ditugu.